izerditan, ez dakit inoiz hasi ezkeroz kantatu duen ermitan. Ea nola moldatzen garen honek dauzkan alde bitan, ermita baten giroan eta diskotekako argitan. Babesera gatoz aurten, tabazkaritan egindako hainmeriturik anezinken. 160 entzat hartuma 60 arten jaten, ea bertxotan asmatzen degun, orain aldrebe izaten. 60 diren bertsoak guztiontzako ematen. Kaixo arratsaldeon, gaur ez tanta hotxen, ikaraz altzoraino, zein pozik gatozen. Gaur motibo berezi batek gaitu lotzen, gu saiatuko gara beti ez da lortzen. Gaur motibo berezi batek gaitu lotzen, ia bersoak ere alaxe datozen. Saio egiteko, etorri Amets eta Julio, bi aldetik banan. Hora dakizuen bezala, baina entzungo zenuten bezala, berez bertso saio Zaraten egitekoa zen. Zarate eta inguru horiek, sarritan izan die Tolosatik edo Gipuzkoa aldetik Nafarroarantz juteko bide. Nafar askoren kasun Tolosako azokara joan, bertan behar zituztenak erosi, eta Zaratetik barrena juten ziren Nafarro aldera. 19. mende hasieran, 1800 eta gutxiko garaian kokatuko gea segidan, Amets, Tolosako azokan beharrezko gauzek erosi eta bagoa berriz ere Nafarro aldea. Biden, eskopera eta guzti, Julio bide lapurrekin indaitoko. Beraz Tolosan izan du aizi, asteleneko obretan, eta ni berriz aspaldiontan, emandakoen sobretan. Bistan da nere tripadagola, jaki batzuen zorretan, zerbait egongo da eta ia, zer dagon poltsa horretan. Harto irin pare bat kilo, ez da ondare anitza, eta gainera errotari
guztiak pasatu zaizkit, nahiko berandu zabiltza. Errotariak kendu dizula, bete nahi baizun kazula. Tabernariak baixo erdita, zerbait ostu omen dizula. Ona bidean lapur guztiak, tokatu omen zaizkizula. Baino seguru nago oraindik zerbait izango duzula. Egia garbi esango dizut, ez dakart gauza askorik, eta oraindik gutxixeago aupazitzeko gogorik. Eta gainera zu ikusita, ez zaitestutzen leporik, sekula enun ikusi izan, hain bide lapur plakorik. Zuk esan baino leheno nik ere aitortu ditut egia. Pixu handirik ez daukatela nere bizango eria. Bildurrik ez dizudala ematen, lasai zure izerdia. Bildurrik ez aldizu ematen, eskopetaren begia. Eskopeta horrek zedortuko du, pare bat garbantzo jaurtiz. Ni behintzate naiz ikaratuko, zure planez zure aurkiz. Zu noizbait zerbait lortu badezu, itxura hori edukiz. Etzan izango zeure indarrez, baizik besteen errukiz. Erne ibili eskopeta bat daukat eskutan indartsu. Eta lapurrak ez dauka zertan izan muskuluz giatxu. Segi aurrera nigatik behintzat, libre geratzen zarazu. Zure ez zaude gixena eta erruki ematen dirazu. Egia garbi esango dizut, gaur feria bat bazelan, iluntzerako ni etxealdera banoa txintxo bezala. Han utzi ditut nere lagunak oso kuadrilla itzela, baina uste dut ni baino askoz gutxiago datozela. Segidan etorri Etxorde eta Maialen. Aurten inoiz baino lehenago eta inoiz baino ugari gomendator sagarra. Hala esaten nahi dira bintzan. Maialen egin dio, sagarrak biltzen haunduko oteioken edo. Kiski hartu eta prestau lanean. Deitu dieta maika mutiko jatorri,
makurtzeko planta. Berdin dio zein bildu eta nora salta, inoiz baino bea aterako da. Aurtengoak badauka zerbait gozo kutsu, zuk hartuko diozu malkari pultsu. Honena izango da dudarik ez duzu, bildu baino gehiago edango dituzu. Hasi aurretik zertan guk egin borroka, ez edatea data zuretzat porrota. Nik beran egingo dut saskia koloka, nian egongo naizta zuk beraka bota. Gustatzen zaitzuk esan didazun tratua, etzera langilea, hain porrokatua. Nik goitik botako dut zuk behan batua, kostako zaizu igotzen saskik arratua. Zuk hori esaterik ez uste inola, badakit eta zer den sagarran alkohola. Ala bihurtu izan zait sarritan odola, kargatuta ibiltzen ohitu da nagola. Basaskiak ginere olatxu antzera, pauso bat aurrera eta igual bi atzera. Alperrik dezukeja aitzakita zera, inigo kejatzeko gazte hilatzera. Ondo portatu nahi dut nik zure ondoan, naizta etxean ere ederki nengoan. Momentuz obedegu babesera joan, ta dituzuk txuletak probatzerakoan. Bueno, segidan etorri Julio eta Alaia. Nahi da ez dugu ginen, beti alde bakoitzekien bana ekartzen. Bueno, zuen biok ume zeate. Eskolatik atea, eta parkea juntzea zuen gurasokin batea. Nazkatuta zaudete, beti gurason begiradapen egoten, eta parketik ihes egiteko plan estrategikoa diseinatzen hasi zen. Denbora gutxi dugu, tik-tak, tik-tak, tik, ez digu balioko, hainbeste aitzaki. Zu aurretik joatea hobeda badakit, gero jaso nazazu alkantarillatik, gero jaso nazazu alkantarillatik. Parkera etorrita biak izarditzen,
Aita eta ama eta gure zenbait izen, baina segi dezagun burua astintzen, ze alkantarillatik nien aizkabitzen, ze alkantarillatik nien aizkabitzen. Gurasoekin dugu aski zilborreste, baina aspergarriak dira eta eske, nola indarra biok dugun horren beste, kolumbiotik egan eskapagintezke, kolumbiotik egan eskapagintezke. Zenbat ideia bitxi datorren zugandik, ez dutenak pasatzen filtroan igandik, egan joan diozu aldela hemendik, egan egiten ez dut ikasi oraindik, egan egiten ez dut ikasi oraindik. Hortan atzeratua tokatu baitzara, ez azkarra ta ona alaian gisara, goitik salto egintzazu asfalto hortara, ta eskapatu gintezke urtentziatara, ta eskapa gintezke urtentziatara. Amak aiaiai kontuz zurtxirrista hortan, aitak aiaiai kontuz zebitur gogotan, neri okurritu zait gaur eta askotan, ogi pixkat sartzea belarri zulotan, ogi pixkat sartzea belarri zulotan. Irakasle Doraemon, bestela Mafalda, ezin eskalatuaz txirristaren malda, nik 6 urte baditut zuk zenbat galda, 18tarako asko falta alda, 18tarako asko falta alda. Derrigorrezko alda, urea jatea, eta gauean itxi beharra atea, nahi genuke urtetan aurrera joatea, batzutan kakabat da unea izatea, batzutan kakabat da unea izatea. Bueno, azken urtetan, eraikitzen ari gean gizarte hau nahiko atomizatu edana, esan genezak, ez esan egin Antoñori. Gauz bakoitzak, zeken bere lekue eta bere denboa jakina. Adibide batzuk jartzeatik, kiroldeiko atean joko txen. Asteburu eta soilik mozkortu gaitezken edo bintzat aste zer mozkortzea gaizki ikusi ez egon.
Bertxok soilik saio antolatutan kantatzen ditun, parketan soilik jolastu daiteke. Segiz dezakena eta adibide jartzen baino nik uste honekin nahikoa dela. Halabe, egunkarik esaten duenez eta beste leku askotan esatean ez, inoizko garaiek askeenetan bizi gehala itxatzen da. Denborarekin gizarte denak, naiz eta ez diren ontzen, gure zaharrak hasi ziren lehen gure bizitza atontzen, ta sekulako askena den, edo ari geran erotzen, sekula baino aukera gehiago dugulako izango zen, baina aukera gehiegi horrek ez dakit ez gaitun lotzen. Zen nola autoz iristen dugun Kirodegiko barrera, astea etxean talarun batez zerotikan amarrera, aurrak aurrekin gaztek gaztekin eta hortikan aurrera, zaharrak zaharrekin nahastu gabe tartean beti barrera, ez dakit hauden bizi modua edota bizi karrera. Alare libre aske geralan, bizitzetan irudiru, estudiatu egiten degun lau hizkuntza dakizkigu, oporrak izan bidaiak egin igual urte beten hiru, erropa erosi, tresnak erosi, erostearen gatibu, gaur egunean askatasuna diruak ematen digu. Bueno, azken mugak, mugez hitzeike daunen, gehienetan, gainditu beharreko mugez hitzeike nahi gara, iruditzen zaigu, baina sarritan izateien gainditu nahi ez ditegun muga horiek ere. Erabaki kontzientez, beldurre emateigulako omila, arrazoiengatik badie gainditu nahi ez ditegun muga horiek. Jakin nahiko nuke, zein dan zuek igarren nahiko ez zenuketen muga hori. Gaitartzailea txapelduneta, bestea txapeldun orden, niri ez zaite zer okurrituta, ia bazuri etxorden. Ara golpetik nere garaia heldu da, ba justu gainditu nahi ez nuguna genun denboraren muga. Bada muga bat behin pasaz gero esaten dizute amen.
nahiago preso segitzea hemen. Berez ederki pasa liek eta gero junta heldu da. Albaldin bada ez dut pasatzen abiaduraren mugan. Lurratarriak ere ulertzen norberak bere modura. Nik pasatu nahikoen nukera da biriatuko muga. Bersotan badut nik mugatxo bat, sarri kumplituta nago. Albaldin bada ez egitea, pipoto baino gehiago. Jendea sarri arrimatzen da hitz egitearen truke. Neuk pasatzea ez dit inporta, kontuz pasatzen badute. Bisa txartelak baduga bat den pasaz gero bihili. Albaldin badan nik eta zuek pasatu gabe ibili. Altzon, noizbaite egina zuten erraldoien metafora. Banik takoirik ez dut ipintzen 10 zentimetroz gora. Guk pasatu nahi ez tegun muga, ta beti hortxe gabiltz. Izaten negu ez kantatzea berso berbera biarritz. Bada beste bat nahiko nukeena sekula ez pasatzea. Aurrekoak ez esandakoan, hori ez errespetatzea. Nere muga bat jarria nuen, elizetan ez naiz sartzen. Azken aldian ohituta nago muga hortatik pasatzen. Umorea maiz mugan bizi da, beti da ertz baten jabe. Baina aldela egin behar da inori min eman gabe. Ez mugatzea mugatu ohi dut, pentsatzen dudan gisara. Mugatze hori kontzienteki da, beldurretik baldin bada. Santa Barbarak sendatze omen du auskera fallo dana. Nik ez harrian badek muga bat pasatu nahi ez dudan. Lau bat puntu, Elizkit. Altzoko erraldoia, zine pantailetan. Etzalak abituko nengoen ustetan, baina mejoratu da azken urteetan, neu ere irtengo naiz eunen baten bertan. Zabalera badaukak, falta zaik altura. Erantzun behar diat kolpetik gustura, esan bezala jada etziok ardura, pantaila jartzen dite behar dan modura. Behastegin zer zagok marketingera
Bueno, ja saio honetan memoria hori aipatu jau, azken muga. Baina muga askotan izaten den zubi. Zubiak hitza, somatu behin, zerbait seguramente. Hemen ez dakizuen antzako hartzen letonakin batea alaiak egiten du Euskal Irratien programa bat zubiak izena duna. Zubiak edo hartzenek, zekin hartzeinek, esan izan duen, sarri izaten ditun zu biak lotzeko. Banatuta dauden zein zu biak batu nahiko dituzte alaiak. Zubia, zubi, edo bazterri, izaten da drama, bertxotan ere zubi bat da maiz, ideiaren pentagrama. Erabakitzen eta azaltzen 10 segunduko lana hartzen duguta zailta uztartzen bi aldetarik bana jendeak entzun nahi duena eta ni kantatu nahi dudana, ni kantatu nahi dudana. Porrota dugu sortzailea da, arrakastaren ogia, lortu nahian bilatzen dugu, korrekzioa ongia, baino askotan hautsatzeko, pertsona hori eroria, egon liteke naiz esaldia izan gordin talodia. Zaila uztartzen mingain berean praktika eta teoria. Praktika eta teoria. Ta teoriak inkoherentzi txiki bat dauka hitzeko, bere zubiek eta ideiek balio dute biltzeko. Lehengo harriak ez dira aski, oraingoak harritzeko, ta ez bagara gai zubi hortan, zutik tinko sentitzeko. Lehengo zubia bota behar da, berri batera ikitzeko. Berri batera ikitzeko. Bueno, Zarate inguru hontan estraperloa askotan izaten zen, hau da, bertan ez dagoelako kanpotik ekarri behar izaten ziren gauzek. Eta azken aldi, fijatzen nahi naiz, hemen inguru zonalde hontan beste estraperlo batetaz. Hitzen estraperloaz. Euskarak ez daukelako edo ez daukela uste dalako, kanpoko hizkuntzetatik ekarri joidie hitzek, kontzeptuk, esaldik, euskarak ezin du, euskarak ez aldaude. Beharrezko alda berez hitzen estraperloi.
tartean beti geure hitzen gerlaz, aspalditik dabiltza aruntz onuntz egaz, zer den estrapeloa neri etzaiterraz, uste gabe erdaraz geu gabiltza beraz, edo eta erderak dabiltza euskeraz, edo eta erderak dabiltza euskeraz. Sutiki egiten da 11 eraso, ta konturatu gabe gabiltza eroso. Euskarak ezin duen geuk egin dugun paso, polemika badago euskalki ta jaso. Hizkuntza ez da arazo, hiztuna akaso. Hizkuntza ez da arazo, hiztuna akaso. Ta euskara ezin da kabitu elizan, ez da sakristiako kajoien gerizan, naiz aranatarren bat hortan ibilizan, zuaitza urtero ostoz berritzen den gisan, euskerak ezin du burnizkoa izan. Euskerak ezin du burnizkoa izan. Ba malgua behar du moldagarri zera, baina nola goaz gu hau irakastera. Alperrik hainbeste lan eginak ezkera, eta nik ez nuke nahi esaten hastera. Esaminak gainditzen dituen euskera, esaminak gainditzen dituen euskera. Euskerak izan behar du bizitzan ispilu, erabilera bera da aski istilu, arditzagun munduko zenbait tramankulu, ez zazpi subjuntibo eta 3 makulu, hortan honena igual Inigo Urkulu, hortan honena